Gaurkoak bi atal izango lituzke, eta bada elkarbizitza eta bigarren planoa izango litzateke gestioa. Azken finean, badirudi pakearen itxaropena hor dagoela eta Eusko Alderdi Jeltzaleak noski paper berezi bat eta garrantzitsu bat jokatzeko prest dago eta jokatu nahi du. Hortarako dokumentu bat aprobatu dugu eta dokumentu horretan bi konpromiso daude. Lehen konpromisoa izan litzake konpromiso etikoa giza duintasunarekiko eta bigarren konpromisoa izan litzateke konpromiso politikoa demokraziarekiko. Konpromiso bikoitz honetatik abiatuta, EAJ-PNVk kontsentsu sozialerako guneak eragingo ditu, udalarloa, hori pentsatzen dugu oso importantea dela. Oinarri sendoak eta konpartituak finkatuz, hartara askatasunez garatu dadin gure gizarteko aniztasun politikoa. Bi konpromisoiek izango lituzkete 3 irizpide batzuk. Giza eskubideak onartu eta berauen errespetua landu, lehenengoa. Bigarrena, elkarrikiko errespetua eta konfiantza berreskuratu, hau ere importantea da. Urteetan deskonfiantza eta bortizkeria erabatea edo bestea nagusitu inda. Eta hirugarren irizpidea izango litzateke elkarri entzun eta elkarrizketa landu. Hain erreza dirudiena, badirudi oso eguneko realidadean zaila da, baina guretzat eta Eusko Alderdi Jeltzalearen indarrak hortik joango dira. Eta baita ere gestioa. Eta gestioa lantzerakoan gure leloa izango litzateke hitzak eta ekintzak. Alegia, hitzak esatea oso importantea da, baina eginkizunez, ekintzez betetzea baita ere. Aste osoan zehar eta hurrengo astean ere ikusiko duzue ekintzaz beteta daukagu. Eta hortarako baita ere erakutsi dezakegu planon bertan, datorren astean etxe guztietan jarriko den plano honen baitan, erakutsiko dugula zein dian gure konpromiso guztiak. Auzoz, atalez atal, era guztietakoak beti esaten deten bezala, herri orekatu bat izatea, oso importantea bai da, herri orekatu bat izatea. Eta zehazterakoan gure helburu nagusi bat dago hor, eta da Tolosa 2015. Eta Tolosa 2015 definitzerakoan partaidetzaren bitartez eginiko Tolosa 2015. 222 proposamen ditugu. Hori da gure lan ardatza. Partaidetzaren bitartez lorturiko programa, lorturiko ekinbideak. Partaidetzaren kontzeptua guretzat ezinbestekoa da. Herritarrekin, herritarrentzat. Dibujatzen ari garen 222 eginkizun horiek, lau urte guzti hauetan zehaztutakoak. Herritarrekin, 100 bilerekin eta gainera hemen udalbatzan aho batez onarturikoa. Noski, gure lehentasunak industria, merkatalgoa eta enplegoa izango dira. Hauek izango dira gure egin behar eta kezka nagusia, beti ere gure eskumenean dagoena lehenetxiz. Zailtasun eta krisi egoeran bizi gara eta zoritxarrez luzatuko da oraingoz. Bizitza kalitatea altua dugu. Bizitza kalitatea mantentzeko kudeak eta ekonomikoa eraginkorra behar du izan eta hori egingo dugu. Eredua izan behar dugu eta jarraitu behar dugu aurrera pausoak ematen.